munduko lurrazalaren laurden bat basamortuek hartzen dute. Eremu lehorrak dira planetako ekosistemarik hedatuenetako bat. Lurralde antzuak dirudite, ihar eta ezatseginak, baina ezinbestekoak dira karbonoaren orekari eusteko. Izan ere, ozeano eta basoekin batera, atmosferan pilatutako karbono dioksidoaren zati handi bat xurgatzen dute basamortuek. Eguratxean metatutako CO2 horrek eragiten du hain zuzen berotegi efektua. Gutxi dira bardea bezain besteko zirrara eragiten duten inguruneak. Ematen du bapatean, beste garai edo planeta batera jauzi egin duzula. 45 kilometro hartzen ditu iparraldetik hegoaldera, ekialdetik mendebalderaino 24. Ingurune huts eta idor hauetan eskasak dira prezipitazioak. Hemen, negua hotza da eta udako beroa ostera sarkori eta astuna. Nekez erortzen da urtantarik urte osoan. Ondorioa, sakan, lautada eta mendiskaz jositako paisaia marteta arrau da. 42.500 hektareako eremu hau zimel eta sikua da itxuran. Baina, sinezgaitza bat dirudi ere, ezeguneak, lurlanduak eta Alepo pinudi zabal bat ere badaude mundu natural oparoaren babesleku honetan.